asko, denoi, gaur ona etortzeagatik, eta bertan inklusioaz hitz egingo dugu, eta baita aniztasunaz ere, pantailan eta pantailatik kanpo. Eta, hemen badakigu filmaren barruan horrek arrazoiak sor ditzakeela, eta seguruenik ezagutzen dituzuen terminoak izango dira, eta hala eta guztiz ere, gaur, lehenik eta behin esan nahi dugu, panel honetan parte hartzen dugun guztiok, geure burua, desgaitasuna duten pertsonatzat hartzen dugu. Badakigu gainera, esperientzia luzea dutela, zinemagintzan, eta hori gurekin partekatuko dugu, zoragarria iruditzen zaigu. Hau guztia Europako, hainbat jaialdietan ere agertu da, eta iruditzen zait, haietan eta gurean ere, desgaitasunaren trataera ez ezaguna dela. Erresuma Batuan esate baterako oraindik ere, lan luzea, lan handia egin behar da, historia hauek guztia kontatzeko eta benetako inklusio hori sustatu nahi baldin badugu. Horretarako gaurko moduko hizketaldi hauek ere ezinbestekoak izango dira, gainera, publikoa ere hemen daukagu, eskerrik asko, denoi hemen egoteagatik, eskerrik asko zinemaldiari gu gonbidatzeagatik. Eta, bakoitzak izango du bere arrazoia, ona etortzeko, zuetako batzuk behar badazuen burua desgaitasuna duen pertsonatzat hartzen dugu. Beste batzuek ordean behar badan, sentsibilizazioak mugituta etorri zarete gaur hona. Hala eta guztiz ere eskerrik asko etortzeagatik. 80 minutu ditugu gaurko hizketaldi hau aurrera eramateko, eta nik ahal dudan guztia egingo dut hizketaldi interesgarria izan dadin, bertan desgaitasunaz hitz egiteko, kapazitismoaz, zer modutan aurre egiten diogun honi, eta azkenean nola ez, desgaitasun duten pertsonek egindako filmez hitz egin dugu, eta hauek pantailan duten agerraldian amaitzeko 25 minutu izango ditugu galderak egin ahal izateko. Programa bikaina dugu, beraz. Eta hasi egingo gara, neure buru ez dut aurkeztu, Claire Baines naiz, eta, nik bertan inklusioa sustatzen dut Erresuma Batuan, filmak egiten ditugu, podcastak ere bai, eta asko gustatzen zait desgaitasunaren arloa lantzea bereziki. Batez ere, ikusmen arazoak dituzten pertsonei referentzia egin ohi diez, eta ikusti ezin nauzuenentzako 25 urteko emakumean naiz, galtza marroiak dauzkat, eta kamiseta zuri bat, eta bertan jartzen du desgaitasuna daukat, baina bikaina naiz, itzela naiz. Eta orain, jada, Txani Dandari emango diot hitza zuzenean, bera ere aditua da inklusioan eta desgaitasun arloetan, enpresaria da, eta, berak hitz egingo digu honen inguruan. Egunon, eskerrik asko bikaina da hemen zuen artean egotea, nik ere nire deskripzio egingo dut, nik ere desgaitasun bat daukat. Soinean zer daramat? Soineko hori bat, hile luzea daramat, eta iruditzen zait honekin, nahikoa dela, ez da nire itxura agertzeko. Bestetik esan, hainbat marketan lan egiten dudala, enpresa burua naizela, eta saiatzen naiz marka ezberdinei, desgaitasun hauek nola landu, jakinarazten aholkularitza eskaintzen diotorterako marketing kanpainak egiten ditugu, haietan laguntzen dut, eta filmetan ere parte hartzen dut. Hainbat filmaketetan egon naiz, eta Justinekin lanean hasi nintzenean, duela denbora bat, aholkulari gisa jardu nuen. Besteak beste, hainbat erakunderi ematen didalako nire aholkularitza Kanadan, Erresuma Batuan, eta gustatzen zaite, benetan bertan Justinek egindako lana, eta batez ere bertan, desgaitasuna duten pertsonen adierazkortasuna lantzen duelako. Hauek ere agertu behar dutelako, gure zinemagintzan nola ez. Ni Justin naiz, Justin Edgar, eta, 180 barkatu neurtzen dudan gizonezkoa naiz, hile kiskurra eta luzea daukat, momentu honetan alkondara urdina soinean, zapatilak eta bakeroak jantzitan ator. Ni Granfon Films izeneko enpresa bat sustatzen dut, eta bertan desgaitasuna sustatzen lan egin dut, azken 25 urte hauetan horrez gain bestean bat film egiten ditugu, sexua, drogak eta rock'n'rolla landu dugu, eta ikusi dugu, nola, hainbat film egin ditugula, batez ere itxutasunari begira, eta hor testu inguru ezberdinetan lan egin dugu. Horrez gain, ekoizpenaz gain,
Formazioa ere egin ohi dugu. Formazioa eskaintzen diegu, batez ere desgaitasuna duten pertsona horiek lantzeko kameraren atzean eta kameraren aurrean lan egin dezaten, aholkularitza hori eman nahi diegu. Horrez gain, segurenik begiratuko didazu eta esango duzuen hor da. Gizonezko hau, zergatik hitz egiten du berak desgaitasunaz. Ni erdi gorra naiz, belarri batetik ez dut oso ondo entzuten, bestetik gainera ere arazoak dauzkat. Hasiera batean ez nuen onartu nahi, eta egia da nera bezaroa, gora beratxua izan zela oso rebeldean nintzen, eta ez nuen nire desgaitasun hori aitortu nahi izan gara hortan, baina hori naiz ni, oso ondo. Desgaitasuna. Zer da desgaitasuna? Zer esan nahi dugu desgaitasuna lantzerakoan, hasiko zara zu? Xeani, bai, iruditzen zait garrantzitsua dela ikustea, denak sufritzen dugu desgaitasuna hitz egiten dugunean, baina desgaitasunak esan nahi ezberdina hartzen du batetik bestera, izan ere kulturetan eta herrialdearen arabera ere ezberdin bizitzen da. Pentsatu eta, izan gogoan zein printzipio, izaten dituzuen gogoan desgaitasuna ikusten duzuena. Minutu bat hartu eta pentsatu. Horretarako nik aurkezpen bat prestatu dut, zuen hausnarketa hori sustatu alizateko lehenengoa. Jarri nahi nizueke orain. Ea ba. What I'd really love people to understand is that disability is actually an experience. Nik nahi nuke jendeak uler dezan, desgaitasun hau esperientzia bat dela. Ni horrela jaio nintzen, baina nik ez nago desgaituta eguneko 24 orduetan, asteko egun guztietan, baina baditut muga batzuk eta hasi behar dugu pentsatzen zer den desgaitasuna eredu sozial batean. Justinek ere aipatu du, desgaitasuna ikusgarria izan daiteke edota ez. Eta beti ez da, gurpildun aulkian dagoen pertsonei erreferentzia egiten dion termino bat badakigu, erresuma batuan, hainbatek badituela ikusgaiak ez diren hainbat desgaitasun ez dira ikusten, eta badakigu hori gizartean bertan sortzen den gauza bat dela. Denak dauzkagulako gure osasun arazoak, gure ezintasunak, eta horiek gero eta gehiago ere izan daitezke, badakigu etorkizunera begira ere gero eta pertsona gehiagok izango dutela desgaitasunen bat. Erresuma Batuan 80 lagunetik gorak bizi izan dute hori. Hori kontuan izanik pentsatu behar dugu, desgaitasuna denoi eragin diezaguken zerbaitela, gure familia artean, gure ingurunean, eta gizarteak sortzen duen gauza bat da. Eta badakigu gizarte oso anitza dela, hala eta guztiz ere, ulertu behar dugu desgaitasuna, nahiz eta ez dugun egunero horren inguruan pentsatzen eta bueltaka ibili behar. Nik ez du nahi jendeako izero, ez nadadin, eta esan, nik nire desgaitasun aldarrikatuko dut. Egunak badira horretarako, denok egiten dugu, baina hala eta guztiz ere gizartean dagoen gauza bat bezala onartu behar da. Hau gertatzen da, eta kontzientzia hartu behar dugu. Sorry, I didn't realize there was a clicker here. Lost the slides. I'll keep talking. So if you just think about why you have the thought. Nola egiten diegu aurren desgaitasuna duten pertsonen egoera hoiei, ze jarrera dugu horien aurrean, ni Britainia Handian bizi naiz, bertakoa naiz, eta iruditzen zait bazterketa jasan behar izan dugula desgaitasuna dugunak. Hori dela eta izan dira hainbat erakunde, baliabideak bildu dituztenak, batez ere aurrei begira, desgaitasuna duten aurrei. Izan ere, desgaitasuna duten pertsonak biktima gisa identifikatzen dira eta batzuetan pena ematen diete beste, baina ez du zertan horrela izan behar. Gainera, baditugu beste muturreko narratiba batzuk ere, izan ere, esate baterako paraolimpiadak ikusi ditugunean hor marketing kanpaina bat egon da. Supergizakiak balira agertu dituena hori beste muturreko iruditegi bat izango litzateke, ezta? Eta hor ikusi dugu nola desgaitasuna duten pertsonak batetik bestera, itzalandiko edo gris tonu askokoak direnik, uste dut desgaitasunaren irudia, batez ere Erresuma Batuan,
bueno, nolabait negatiboan dela, ez? Estatuaren menpe bizi diren pertsonak izaten diren pertsonetzat hartzen direnak, bai, Steinberrek ere goizean esan du, berak fiskalitatea aldatu beharko lukeela horri begira, berak hortan lan egin duelako. Ikusiko dugu zer sesgu sortzen diren, eta zer sesgu inkontziente sortzen diren. Hau oso garrantzitsua da. Izan ere, gure burbuinetan hori gertatzen da. Hainbat erabaki hartzen dira, komunitatei begira, eta erabaki horiek hartzen ditugu guk komunitate horretatik ikasi dugun horren arira. Horregatik da garrantzitsua nolabait disrupzio bat egitea eta sesgu horietan eragitea. Badira, bestetik, beste hainbat erakunde, gure eredu soziala zalantzan jartzen hasi direnak, batez ere mendebaldean, hemen bada eredu bat, eta hori mahai gainean jarri nahi nuke. Badirudi, desgaitasuna dutenen kasuan, eta behar bada ezagun egingo zaizue, bertako eredu sozial hori, baina nik ez dut aurrez erabakitako eredu sozial horren baitan bizi nahi. Iruditzen zait garrantzitsua dela desgaitasuna lantzea, baina hor pantailan ikusten duzue, emakume bat, gurpildun aulki batean eseritan, eta aurrean eskailera batzuk dauzka. Eta bertan jartzen du mundu guztia ongi etorria da. Baina hor ikusten dugu bestetik, guk badago hor agertzen da, ez da pantailan eredu medikal hori, eta hor ikusten da edo aitortzen dira desgaitasuna duten pertsonak nolabait gizarterako irisgarritasuna ez duten pertsona gisa. Izan ere, haiek badirudi gaixotasun hori sendatu egin behar dutela gizartearen parte izan ahal izateko. Azken batean eredu honek kulpabilizatu egiten du gaixotasuna duen pertsona hori. Eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela denentzat noski batetik bizikalitate ona izatea, eta, eredu hori zaintzaileak behar ditugu, baina badakigu ez dagoela sendabiderik denentzat, eta hori ere kontuan hartu behar dugu. Hemen, eredu soziala dator mahai gainera, eta eredu sozial horrek esaten du, guk badakigula egin behar dugun hori dela espazio irisgarriak sortu. Leku irisgarriak non pertsona gehiengoarentzat irisgarri izango diren. Izan ere, eredu sozialean zentratzen garenean, bertan muga oztopo horiek gutxitu behar ditugu. Hemen ez dakit medikurik dagoen aretoan, baina nik ezin dut garraio publikoa erabili Londresen, eta ezin diot medikuari eskatu zer egin behar dudan, ara joateko hor, pentsatu behar dugu azpiegiturak egiten dituztenek dutela erantzukizun hori, eta irisgarritasuna guztiok geure gain, geure lanean hartu beharreko beste irizpide bat dela. Hemen ikusten dugulako, desgaitasunak denoi eragiten digula. Infografia honetan egoera ezberdinak agertu nahi ditut, hor ikusten ditugu, lau zentzumenak dauzkagula, ezta? Batetik ukimena, entzumena, ikusmena eta hizketa. Eta badakigu, batzuetan hauek betikoak direla, beste batzutan temporalak, momentu baterakoak, eta beste batzutan egoerazkoak. Nik, animatu nahi zaituztet, gisa honetako egoerak aztertzen, irudi hau aztertzen. Izan ere, irisgarritasunerako arazoak dituztenla esaten dugunen ikusten dugun desgaitasun hau gure giza izaeraren zati bat dela. Batzuetan tragediatzat hartzen dugu. Ez dagoelako haren adierazgarririk eta ez dugu gure bizi baldintzetan askotan kontuan hartzen alakori gerta dakigukeenik. Nik 40 urte ditut eta azkenek urteetan bakarrik aitortu dut desgaitasuna gauza neutroa dela. Badirela hemen pertsonak, desgaitasun batekin jaioak direnak, ni neu bezala eta hori jaiotzetik dugu, baina bestetik kontuan hartu behar da, badirela aldi baterako desgaitasunak ere. Hemen irudian agertzen denak, esate baterako,
hor, beti erekoan ikusten dugu, beti ereko kategoria horretan, goiko besoa falta duenak. Jo dezagun ukimenera hor eskua moztuta edo eskurik gabeko pertsona hori jaio zaita horrela. Baina badago beste aldi baterako ezintasuna edo desgaitasuna ere hor zaurituta dauka besoa eta behar bada hemendik denbora batera erabili ahal izango du eta bestetik badago zirkustantziala dela momentukoa eta hor ikusten dugu ama bat bere aurra besoetan duela. 3 pertsona hauek oztopoa modu berean sentituko dute momentu batean eta hor ulertu behar da, desgaitasunak ez diela bakarrik desgaitasun batekin jaio direnei eragiten edota gaixotasun bat dutenei badirela momentuko egoerak ere eta horiek denek bizituko ditugula behar bada. Hemen ere ikusiko zenuten behar bada halakorik hemen definizio bat ematen saiatu gara, desgaitasuna zer den, baina marko bat eman nahi nizuek oztopo horiek nola gainditu agertu ahal izateko. Hemen, pantailan irudi gutxi batzuk ditugu eta altuera ezberdineko 3 lagun agertzen dira. Ikusten dugu, argi geratzen da, hor muga bat dago, oztopo bat dago, eta oztopo horrek eragotzi egiten die batzuetan partida ikusi ahal izatea. Lehenengo irudian, kaxa bat eman zaio bakoitzari, haren gainean jarri eta ikusi ahal izateko. Eta hau gertatzen zaigu askotan denei berdin tratu bera ematen diegunean eta hor badakigu denek ez dugula abia puntu bera eta beraz irtenbide berak ez duela berdin eragiten txikiena den horrek ezin duelako oraindik ere partida ikusi. Beraz batzuetan ikuspegi neutro edo berdintzale batek bakarrik ez du funtzionatuko. Bigarren irudi horretan kontuan hartu dira bakoitzaren beharrizanak eta bakoitzari eman zaio behartuen laguntza hori. Bere altuera ezberdintasuna kontuan izanik hor txikienak ikusten denez 2 kaxa jaso ditu, altuenak bat ere ez eta honek ere agertzen du nola eragin dezakegun ezberdin. Eta hau ere, inklusioera gerturatzea da. Horrela berdintasuna bai sustatu dezakegula, baina oraindik ere zerbait gehiago egin dezakegu eta nik bizi nahi nukeen munduan, esabete beterako oztoporik kendu egingo litzateke. Sistematikoak diren oztopoiek kendu egingo genituzke eta hor ikusten dugu, ez dela konponbidea eman desgaitasunen pertsonei, baizik eta oztopoa bera kendu da eta hor ikusten dugu oztopo hori kenduta denek irisgarritasun bera dutela. Beraz, ikusten dugu, egoera ezberdinak bizi ditzakegula, dena ez da zuri beltza eta gure egunerokotasunean hori gertatu egiten dela. Eta hau esparru gisa eman nahi nizueke pentsatzeko. Pentsatu behar dugu zeintzuk diren oztopo sistemiko horiek eta nola gainditu behar ditugun. Eta hori ez bakarrik desgaitasunari begira, baita gure bizi moduari begira ere. Hemen ikusten dugu, beste irudi bat, eta zuekin interatu nahi nueke eta zuen ekarpenak egitea gustatuko litzaidake hemen, horretarako objektu batzuk ekarri ditut, egunero erabiltzen ditugunak. Hor, besteak beste, denek komunean duten ezaugarri bat agertzen da. Eta, pentsa zer ote den, ez da? Erantzunik ez badaukazue, saiatuko gara gero erantzun hori ematen, Baina hor ikusten duzue, hor badago ordenagailuko teklatu bat agertzen da pantailan. Gero, zepilo elektriko bat, azpitituluak film batean, bestetik, ordainketa txartelak dauzkagu, teknologia berriak, mugikorrak, erraminta edo tresna automatikoak, edo mezuak ahotsez edo irudiz bidaltzeko aukerarik. Ez da, denak dauzkagu gailu hauek normalean eskura, baina zerk eragingo liguke guztioi. Ea erantzuni badaukagun. Mikrofonorik gabe ez dizuegu entzuten, sentitzen dut. Bai, hor oztopoak ikusten dituzu, baina ez da ni bilen erantzuna, baina zer ikusten duzu hemen komunean? Erabili mesedez mikrofonoa, bestela ez zaigu iristen soinurik.
hor badago gauza bat konkretuan denak komunean daukaguna, hemengo guztiok. Eta bueno, zirraragarria da hau, revelazio bat egin beharko du. Zer uste duzue hemen, zer da komunean duguna denak, zer iruditzen zaizue? Access. Something. Something you can touch. Lehen irisgarritasuna aipatu da, horrekin ukitu daiteken zerbait izan daiteke, ez da hori. Ez, bueno, badirudi ez dugula erantzunik. Oh. And we all use them. Bueno, gailu hauek ez dira desgaitasuna duten entzat eginak izan. Gailu hauek egunero erabiltzen ditugu, eta orain sakonen azalduko dut. Esate baterako, ordenagailu batean ikusten dugu teklatua. Eta badira, zailtasunak izango lituzketen pertsonak, bertan idatzi ezingo luketenak, tekla guztiak ikutu ezin dituztenak. Bestetik, ikusten dugu, hau guztia, Bigarren Mundu Gerraren ondoren sortua dela, eta orduan hasi ginen ja hor barrera bat jartzen, mugikortasuna hasi zen pixka bat kontuan hartzen, baina hala eta guztiz ere, esateoterako hortzetako eskuila elektrikoa eta pajita ere, sortuak ziren, baina etzen kontuan hartu jendeak eskuekin zuen trebetasuna. Sortu ziren eraberean audifionoak ere, gorrak ziren pertsonentzako edo entzuteko arazoa dituztenak, baina nork ez du ikusten telebista, nork ez du pelikularik ikusten, azpitituluak, audioliburuak, nik orain dela gutxi eman dut izana, baina audioliburuak ez dauterako itxuentzat eginak dira, eta, ahotsezko oharrak ere haientzat bideratakoak dira. Hau da, sortu da, desgaitasuna duten pertsonentzako teknologia. Baina honekin, adierazi nahi nuen, irisgarritasuna dela batez ere kontuan hartu beharreko. Honek guztiei ekartzen dizkigulako onurak. Hemen esate baterako, hor dago enplegua edo eta edukia nola hartu, eta baita gainerako langileak nola tratatu behar ditugun, lan munduko arautegiak ere hor egin dira, batez ere berdintasuna eta irisgarritasun hori sortzea. Ez dakit honekin sarrerako nahiko izan ditzateken, bai, bikain, sarrera bikain egin duzu. About disability and in terms of the fact that it's all about removing the barriers. Desgaitasuna aurre egin beharko zerbait da, oztopoi egin behar diegu aurre, hori esan duzu, horrekin hasi gara, baina zuk ere esan duzu, filmak egitetik haratago formazioare eskaintzen duzula. Esango zenuke zergatik den hain garrantzitsua plato baten barruan irisgarritasuna kontuan hartzean, ikusi dugu filmalekuak ez direla batera irisgarriak izan orain arte. Horregatik da garrantzitsua lanketa hori orain egitea, erakundeetatik ere sustatu beharreko zerbait da. Erresuma Batuan ere baditugu horri begira lan egiten duten hainbat erakunde, bertako aniztasuna sustatzen dutenak, eta anistasun hori filmetatik haratago lantzen dutenak, eta hor, aurkikuntzak izan dira, eta desgaitasunaren barruan ikusi dugu anistasuna ere ugaria dela, eta beraz, espezialistak behar ditugu batez ere ajuste hoiek egiteko, eta bertan platoetan lan egiten duten pertsona hoiek lagundu ahal izateko. Ikusi dugu azken urte hauetan Espainian hori asko landu dela, baina esate baterako bai Frantzian, bai gainerako herrialdeetan, Estatu Batuetan, besteak beste badaukagu koordinatzaile bat, irisgarritasunerako koordinatzaile bat, eta hauek pertsona adituak izan ohi dira. Normalean lantokietara gerturatzen dira, eta bertan desgaitasun duten pertsonekin hitz egingo dute lehenik, eta ikusiko dute, zeintzuk diren oztopoak, eta zer kendu berruten set batetik haiei harrera egin ahal izateko izan ere, grabatzeko leku hauetan desgaitasun duten pertsona asko daude, konturatu ere egiten ez direnak. Duela 25 urte egin nuen nik, nire lehen filma, eta hasieran izututa geratu nintzen. Ez nekien zer gertatuko zen filmaketaren erdian, eta hor lagungarri izango litzaidake niri, hau ondo ulertu den pertsona bat ondoan izatea izan ere, nik froga horretan nire buru ezkutatu baino ez nuen egin nahi. Baina baldin badaukagu koordinatzaile bat, bertako lankile guztiekin lan egiten duena, gainera bertako buruko osasuna ere lantzen duena, eta neurriak jartzen dituena, nolabait bertan desgaitasuna duten pertsona hoien lana errazteko, hori onuragarria izango litzateke, eta egin dugu horren inguruko filmik ere.
For Film4 in the UK, who are one of the big film funders that we have there, broadcaster. And we made 4 short films with disabled. Guk Britainia Handian egin genituen 4 film labur desgaitasun duten pertsonekin eta batzuetan badira kontuan hartu behar direnak desgaitasuna dutenak, baina hor azkenean ikusi genuen 25% handitzen zirela bertako kosteak, eta horretarako guk koordinazio hori behar genuen, koordinatu behar genuen bertako langile horiek eta bertako lanak, eta hori erakutseneko nizueke film labur horiek ere erakusti interesgarria izan liteke, eta orain agertuko dugu, jartzen dizkiguten irudiak. Jar dezakezue filma? Mo! Debbie, could you just let me push my glasses up? Oh, yeah, always. Here for you. Thank you. So a bit like that. If we just do it, like enough of talking about the theory of working with deaf and disabled artists. Just do it. Take a look, superstar. I'm very shiny. I know. Your face is bouncing off though. Mo, she's very sweet. She's very subdued to begin with, and she grows in confidence later on. I play the character of Ali. She's best friends with Mo, and she's a very extrovert, flamboyant. What I love about her friendship with Mo is that they bring out the best in each other. Every single bit of this film has both of us in it. It came from us going, what would we have liked to have seen as young people? And us kind of going as millennials, what's the queer high school rom-com that we didn't get? And so we're going to make it. Yeah, pretty much. Vital and I have always, in everything we've done, made it a space that is inclusive and accessible because we both have different kinds of disabilities. So from how a space on stage should work to how the hours of a film set should work, things that seem immovable and like they are stuck in stone and we can never change them, and that's just the way it is. That's completely not true. And supported on set by things like Access Coordinator. Yeah. I am the Access Coordinator on this production, and my name is Jess. And an Access Coordinator gets involved across the entire production. And we are here to make sure that the whole production is accessible and inclusive. The day in the life of an Access Coordinator. So I would become involved in the project. Best case scenario, from green light, maybe even as the project is being developed, so I can make sure that I'm bringing in loads of disabled voices as well throughout the creation of it. And so I send out an Access Passport, and it's whole bunch of questions. It could be anything from how do you prefer to be contacted by me? Like, do you prefer WhatsApp, or do you want to be emailed? Right through to, are you a wheelchair user? Do you want to disclose anything about energy levels that we can take into consideration? So we end up with a kind of package that can be really bespoke. And it's all about ensuring that people are able to thrive at work without having to worry about all these kind of other bits and pieces that might get in the way of them being able to just like get on with their job, right? And this was the first time I worked with an Access Coordinator, and actually what was really different about working with an Access Coordinator was realizing how much access coordination I have to do for my life anyway. Yes. So it was like, this is really lovely to be able to hand over some of that responsibility to someone else, so I could then just focus on the work, focus on getting to set, focus on being present. You'll never Eta ni horrela sentatzen naiz esenatokiko lanean, eta lan ematea desgaitasuna duen pertsona bati benetan ez zaizue damutuko. Azken finean pertsona horiek ez dira arazoa. Hau da, pertsona horiek posik daude lan hori egiten dutelako, eta berdin baita helduen munduan hainbat desgaitasun mota daude, ikusten direnak, ikusten ez direnak, eta hainbat pertsonaia ditugu gorrak direnak, helduen artean azken finean bizitza horrelakoa da, ez da? NFT trading app. Eta hemen My aim is to make my job obsolete. That's the aim. The aim is to make the industry so
Eta nire lana azken finean ikusezina da, baina nahi dut industria inklusiboa izatea eta irisgarria izatea, eta horrela nire lana beharrez izatea, ezta? Hori da nire desioa. Hau da, uste dut denok badakigula hau beharrezkoa dela, eta orain ohikoa da praktika hau, baina modu bakarra, zein da? Ateak iriki eta desgaitasuna dituzten pertsonak gonbidatzea, adibidez gorrak direnak, autistak direnak, hau da, jende honi ere sarbidea ematea, behar ditugulako pertsona hoien ahotsak. Eta guri dagokiogunez, uste dut beste perspektiba bat behar dugula, eta munduaren jarrera aldatu behar dugula. So the idea was to do a climate change love story based on the idea that when we're in hemen nahi genuen aldaketa klimatikoa sartze gure historioan, baina larrialdi klimatikoan gaudela asalduz, ezta? Eta egoera tamalgarria da, eta horrelako egoera batean oso zaila da aktoreak erabiltzea eta maitasun historio bat ere horrekin batera kontatzea. Uste dut hemen beste ikuspuntu batekin ikusten dugula aldaketa klimatikoa. Tomekin lan egin dut, bakarrizketa batean, telesail baterako, eta asko gustatu zitzaidan berarekin lan egitea. Autore oso ona da, talentuduna, eta uste dut kontuan hartu beharreko talentua dela. I think I'm just not hungry. Yeah, that's more like it. It's important because for years disabled people have been disenfranchised and let down and hurt and shunned by Garrantzitsua da, ze urteetan telebista kanpoan utzi gaitu. Eta jentea dago, desgaitasuna duen pertsonaia egiten ari dena, eta gainera sariak ematen dizkiete, eta hori eromena da, ez da? Ez dutelako nahi desgaitasuna duten pertsonak hartzea. Eta gutariko batzuk hainbat rol dauzkagu, gidoiak ikusten ditugu, irisgarritasuna bermatzen dugu, beste pertsona batzuek ere egiten dute antzerkietan, adibidez, ezta? Da, ni hemen egiten ari naizena. Azken finean da aukerak ematea pertsona hoiei. Beraien behar izanak adieraztera gonbitatzen ditugu, jakinda giro segurua dela eta norbaitari dela haien interesak zaintzen. Badago esena bat, aktoreari aulkia kentzen zaiona, gurpile aulkia, eta hor jakin behar genuen nola egin. Bera presegoen esena egiteko, noski, baina gero koordinatzen egon ginen, efektu berezietako adituarekin, eta orduan bai, azaldu genien, zer egin behar zen, esena antolatzerakoan. Hemen, bueno, They say it's like truly living the dream. Please. We just want to be together. It's important for people that grow up watching TV and film to see themselves represented. It's important for people azken fina jendea telebista aurrean azten da, eta garrantzitsua da hor norberaren burua adierazita ikustea. Garrantzitsuak dira, eredu horiek hor ikustea, hau da, esena hauek kontatu behar dara. Jendea konbentzitu behar da, hau egitea posible dela. Ze badaude leku batzuk, ez direla atseginak, baina egin behar dugu, aldaketak egin behar dira, funtsezkoa iruditzen zaigu. Eta oraindik
ez gara helburura heldu. Badago ikuspuntu kultural bat, hemen badaukagu sormenarekin lotua dagoen zerbait, eta alderdi hau ahaztua izan dugu denbora luzez. Aktore sorta edukitzea eta desgaitasuna duten pertsonen talentua erakusteko erantzukizuna dut nik. Eta edukia egiten dut, edukia sortzen dut, eta gero lana ematen diet baita pertsona hoiei. Eta hori garrantzitsua da, eta uste dut niri dagokidan erantzukizuna dela. Pyramid of Disunion is about a woman called Angel, who is disabled, has been disabled all her life. Aingeru bati buruzkoa da, desgaitasuna du, beti izan du desgaitasuna. Eta momentu batean, ez dago posik, dauzkan harremanekin, eta orduan badoa komuna ekologiko batera, eta hor badago bere bere mutilagun ohi bat, eta Angel da nik egiten dudan pertsonaia, energiaz betetako pertsona da, 20 urte inguru ditu. Batzuetan gurpildun aulkia erabiltzen du. Eta hor eskatzen du aparkaleku zerbitzu bat. Ze batzuetan jendeak intentzio onak ditu, baina gero azken finean desgaitasuna duten pertsonak oso bakarti sentitzen dira. Niretzat benetan aire freskoa izan da, ezta? Egoera ulertzen duen horbaitekin lan egitea. Normalean, hemen eduki dugu, irisgarritasun koordinatzaile bat, eta oso erabilgarria izan da, lehen etzen horrela izaten, nik neure burua egokitzen nuen, eta orain benetan oso lagungarria da, eta koordinatzaile gisa. Nik dauden zailtasunak ebaluatzen ditut, eta ikusten dut baita, nahi dudana da, aktorek lana ondo egitea. Azken finean hor jendea ezagutu behar da, behaketak egin. Having a look at scripts, when looking at a scene and saying, how can this be shot? Does it necessarily have to be done in this way? Eta gidoiari begira, ikusi behar da, nola grabatu, eta azken finean desgaitasuna duen pertsona bati gauzak erraztu behar zaizkio, eta azkenean produkzioan dirua aurrezten da. Dena doa erosoago, dena doa arinago. I myself have a disability, but it's not visible, like you wouldn't necessarily know. Nik ere badaukat desgaitasuna, ez da ikusten, ez da, baina desgaitasuna ez den norbaitek behar bada ezin du historia egin edo bai, baina hor badago benetaskotasun bat, autentizitate kontu bat, eta uste dut esperientzian galdu egiten direla, pertsona desgaitasuna ez badu. Nire ustez garrantzitsua da. Eta tamalez dena ikusten da beti desgaitasuna ez duen pertsonaren ikuspuntutik. Eta orduan sotiltasun asko galtzen dira, orduan bai, badauka zer ikusirik desgaitasunarekin, baina noski desgaitasuna ez duen pertsona batek gauza asko ez ditu ondo ulertuko. Orduan desgaitasun hori agerian jartzeko funtsezkoa da pertsonak desgaitasuna izatea, egingo duen pertsonak. Egia da, erronkak badaudela, zailtasunak, baina nik uste dut ondo joango dela.
So is yours. Yes. Thank you so much for making that film, Justin, and also for creating. Mila esker lan hau egiteagatik. Eta hau da Channel 4ek bidaletako lan sorta. Eta askotan ikusten dut zuzendariekin nagoenean, beraiek esaten dute, oztopoak daudela, diru arazoak, hau da esaten dute nola egingo dut, nola ordainduko dut, ezta? Nola planteatu, hau da, zer esango zenieke pertsona hoiei? Normalean arazoa izan da, ezta? Badirudi irisgarritasuna oso garestia izango dela, eta Alemanian egin genuen film bat, nazismoaren inguruan, eta naziek gorrak nola tratatzen zituzten erakutsi nahi izan genuen, eta oso gauza bereziak zegoen. Ikerketan ikusi genuen, zegoela gorrek osatutako erregimendu bat, baina gero akatu egin zituzten eta kanpotara eraman zituzten. Eta egia da gorreria behar bada desgaitasun garestiena dela, zein hizkuntzako interpreteak behar ditugu, normalean bi. Elkarrekin lan egin behar dute, deletratu egin behar dute. Eta filme horretan, aurrekontu izugarriak geneukan. Eta egin genituen baita film batzuk, Channel 4ekin, beraz, hor, ekoiztetxera joan behar gara, eta esan behar dugu, hau, egiteko ez daukagu dirurik, eta orduan eskatu egiten dugu dirua, eta listo, eskatu genien, eta esan ziguten, bai. Eta azken finean guk esan behar izan genion, hau da, ekoiztetxeak esaten digu, gor gehiago behar ditugula eta desgaitasuna duten pertsona gehiago behar ditugula, bale? Ondo, baina orduan dirua behar da. Eta uste dut, azkenean, azken urteetan, azkenengo 3 urteetan, programa bat badaukagu. BBC-ek edo Channel 4ek eskatutako programa bat badaukagu, edo ITV-ek egindakoa. Orduan, joan algara, ekoizlearen gana, eta esan behar dugu, diru gehiago behar dugu. Eta batzuetan ez dakigu, zenbat diru beharko dugun, hasieran ez dakigu, zenbat pertsona izango ditugun desgaitasunarekin, beraz, industrian askotan ez dakigu, hau da, ekoiztetxeak ekoitz egiten du, baina hor badaude gauza batzuk ikusten ez direnak, ezta? Eta orduan ohitu behar dute, eta komisioari esker egin dezakegu, bai, uste dut, azken finean, bai, azken finean hori ohikoa izan beharko litzateke proiektuetan, ezta? Eta horrela gauzak mugiarazi ditzakegu. Ze egia da, batzuetan ez dakigu zeintzuk izango diren beharrak, beraz? Naiz eta ez dagoen desgaitasun ikusgarririk, behar badagon daitezke pertsonak, beste pertsona batzuk desgaitasuna dutenak, hau da, hori pentsatu behar dugu, aurre ikusi behar da, bai, eta ekoizleei zuzenduta orain, ez da, hau da, zuek pentsatzen baduzu, 50.000 euro jarriko ditut, ezakit, kampeones, edo zerbait ekstra egiterak orduan, edo programa batzuk, edo ez, orduan ideia garrantzitsua izan daiteke jartzea diru bat, eta, ez baduzu gero diru hori gastatzen, gorde, eta listo. Bai, eta hori azken finean ez gastatzea da ekoizleek entzun nahi dutena. Noski, bai, batzuetan ez dago ezin gara heldu aurrekontuetara, eta orduan ze ikuspuntu alda daiteke. Hau da, jendeari bai eskatu aldizkiegu, ez da, irisgarritasun kontzeptuak, baina hor mentalitate aldaketa bat behar dugu baita aurrekontu txikietan ere, bai, jarrera bada, azken finean. Hori da funtsezkoa, hau da, gure burua ireki behar dugu. Desgaitasun duten pertsonak behar ditugu setetan,
Azken finean, oztopoak zeintzuk dira, jendearen aurreiritzeak, beldurra ematen dute batzuetan, pertsona hauek edo jendeak uste du, ez dutela lana ondo egingo, orduan hori behar dugu, eztabaida hori eduki behar dugu, eta gauza asko egin daitezke dirurik gabe. Erresuma batean badaukagu sistema bat, irisgarritasuna bultzatzen duela lan munduan, eta orduan hor, egokitzapenak arro ikusten dira, langile guztientzat. Ez da ideala, noski, hainbat gabezia ditu, ez dakit antzerako zerbait dagoen hemen, baina hori badaukagu, eta hori musutruk izan daiteke, horrek ez du dirurik eskatzen, hau da. Azken fina, adibidez, erabil ditzakegu funtsa horiek interpreteak erabiltzeko edo laguntzaileak. Azken finean da jendearekin lan egitea eta jendeari denbora eskaintzea, denbora da baldintza. Hau da, denbora badaukagu gauzak egiteko, nahiz eta laburmetraiak egin. Denbora badaukagu, irisgarritasuna lantzeko, setetan eta orduan uste dut, gauzak ondo egin daitezkela. Ados nago. Eta azken finean, batzuetan aurreritziak daude, hau da, jendeak aurreritziak dauzka. Eta jendeak ez du pentsatzen, aukera eman daitekela. Orduan badirudi, irudiak baldintzatzen duela, lan egiteko gaitasuna, eta azken finean batzuetan konpentsatu egin behar dugu, eta hor badago egin behar bat guretzat, eta hori oso toksikoa da, konpentsatu egin behar dugu, eta azken finean produktibitate aldetik eta geure burua gehiegi forsatzen dugu, eta esan bezala egokitzapen asko egiteko ez da dirurik behar. Hitz egitearekin nahikoa da, ulertzearekin. Eta uste dut inor ez dela ikasia jaio, bakoitzak badaki, zer gertatzen zaion, eta ez gara denok adituak oztopo guztietan, desgaitasun anitzak daude, eta oso mundu zabala da, beraz, uste dut, gauza asko egin ditzakegu, baina burua ireki behar dugu, bai noski, eta egia da, irisgarritasun koordinatzaileek dirua, eta denbora aurrezten dute, eta eta azken finean, benetan konpentsatzen du horrelako koordinatzaile bat erabiltzeak. Azken finean adituak direlako, eta hori industria askotan gertatzen da, adituak behar dira, eta horrek ekarpena egin du. Estatu Batuetan, badaukago erantzun bat, hor errekuperatzen da, dirua, jarritako diruak ekartzen duela, badirudi pizgarria izan daitekeela, ere, hau da, dirua eskatu behar dugu, eta erakutsi behar dugu, desgaitasuna duen pertsonak lanean jartzea positiboa dela, eta azken finean, gauza guzti hauek kontatu behar ditugu, eta onura guzti hauek kontatu behar ditugu, nola ez? Uste dut, aipatu duzula puntu bat. Film Campeonas and having that disability. Hitz egin duzu filme batzuei buruz, eta hori gero kapasitismo deitzen hori nola barneratzen dugun, Eta zergaitik da garrantzitsua desgaitasuna duten pertsonak erabiltzea, zuk esan duzu, orduan, eta, azken finean zeitzu ziren kontzeptuak gure desgaitasunari buruz, guk desgaitasunari buruz geneuzkan erreferentzia batzuk, adibidez, 3 arratoi itxuen abestia eta horrelakoak, baina garrantzitsua da desgaitasuna duten pertsonek beraien historia kontatzea. Uste dut, kultura orokorrak,
anistasuna ukitzen duela, ez da? Eta azken finean horrela egiten da aurrera, eta hor badago historia. Eta azken finean desgaitasuna duten pertsonak hor egon behar dira, zineman. Eta horrek laguntzen du. Gizarteari ekarpena egiten dio. Eta falta diren gauzak dira narratiba hoiek. Eta, ez da, adibidez, Avatar, edo erregearen diskurtsoa, eta hor badaude filme batzuk arrakastatsuak direnak, eta desgaitasunari buruz hitz egiten dutenak. Beraz, uste dut zentzua duela, ahotsa ematea desgaitasuna duen pertsonen komunitateari. Eta tradizionalki baita, egonda beste gauza bat, eta aldaketei buruz, ez daukagu desgaitasunari buruzko kontzeptu positiborik. Askotan oso kutsi negatiboa du honek eta behar dugu, noski egia da, zailtasunak daudela, desgaitasunean, baina kontziente izan behar dugu, noski. Eta laburmetraiak egiten ditugunean, esaten digute, bai, maitasunari buruz, hitz egin beharko genukela. Ez da zenbat aldiz ikusten ditugu desgoitasuna duten pertsonak pantailan, maitasun historia kontatzen, edo sexu harremanetan, gai tabua da oraindik eta narratiba hoietatik ihes egin behar dugu. Ez da oso narratiba negatiboak dira eta askotan ikusi izan ditugu baita, ez da? Badirudi pertsona horiek beti konpentsatu behar dutela, ez da? Eta uste dut denok izan gaitezkela desgaitasuna duten pertsonak, ez da? Orduan ez da soilik desgaitasunari aurre egitea, ez da? Uste dut norberak maitea ahal izan duela bere desgaitasuna. Badirudi oso hippia dela, iritzi hau, baina uste dut posible dela, ez dela bakarrik desgaitasunari aurre egitea, ez da? Esan nahi dut, beste ikuspuntu batetik oso zaila da mundu honetan bizitzea. Hau da, zure antzerakoak direnak ikusten ez dituzun mundu batean bizitzea oso zaila da, eta egunero borrokan egitea ere oso zaila da, eta inoiz ez duzu ikusten historia bat, inoiz ez duzu zure realitatea ikusten, ez da? Edo modu egokian ikusten, ez da? Pantailan, eta hori benetan gogorra da, ni hemen nago, eta ni existitzen naiz, baina non dago nire jendea, non dago nire komunitatea, ez dut neure burua ikusten, ordezkatua. Eta ni ia 40 urte ditut, eta egia esan oso gutxitan ikusi dut pantailan nire antzeko pertsonarik, hau da, arrazalizatuak eta desgaitasuna dutenak, ez ditutia ikusi. Eta errepresentazioa oso txikia da, eta ez da ondo erakusten, eta ez da intersekzionala. Beraz, irisgarritasun eta inklusio intersekzionala oso garrantzitsua da. Pentsa dezagun, gizartean badagoela jende asko ez duena ezagutzen desgaitasuna duen pertsonarik, eta badauzkate hor aurreritzi batzuk, eta ideia batzuk, eta noski pertsona horientzat, zuk egingo duzu filma erreferentzia bat izango da, eta filma horretan ikusiko dituzte desgaitasuna duten pertsonak. Beraz, hor erantzukizun bat badago, ez da? Hau da, jendean nola tratatu eta barrez, eta egia da niri batzuetan jendeak argazkiak egiten dizkit. Baina zergaitik argazki bat niri? Ez da, ez naiz show bat, ez naiz espektakula bat, baina ez naiz horretaz ari. Ari naiz hitz egiten batzuetan bromei buruz, txistei buruz, edo penari buruz, ez dugu pena eman nahi, ez, nik nahi dut, pixkat, beste zerbait ikustea, nahi dut nire errealitatea hobeto ikustea eta gehiago ikustea. Bai. Desgaitasuna duen pertsona, baina gauza arruntak egiten, kafea hartzen eta bar. Ni, txikia naiz, eta
badirudi nire osasun arazoa dela nigan dagoen gauzari garrantzitsuena, baina, hori parte bada, ezta? Ni ez naiz hori soilik, adibidez, nik hile beltzarana dut, imaginatu mundu bat, non ez dagoen hile beltzaran dunik telebistan ezin nuen, ezta? Horrela sentitzen gara, ulertzen duzu, ezta, zer esan nahi dudan, bai, noski? Ondo ulertzen dut, eta publikoari hitza eman aurretik, denbora emango dizuet, galderak prestatzeko. Hau da, zuri zer gustatuko litzaizuke? Zu aktorea zara gainera, zein da zure rolik interesgarrena edo zer gustatuko litzaizuke egitea? Ez dakit. Gangster oso coola izan nahiko nuke. Orain laburmetrai bat egin dut, Disneyrekin. Eta gidoilaria eta aktorea da, zuzendaria, Different Man izeneko filma egin du. Eta nik zerbait egin nuen, berak erakutsi zidan, oso jatorra da. Banaiz, Dragon Slayer deitzen da, eta niri gustatuko litzaidake gangsterra izatea. Niri gustatuko litzaidake, ez dakit, Campeones bezalako filma bat, ingeles, zez. Erresuma Batuan nahiko nuke filme bat ikustea, gai hori jorratzen duena, kostatzen zaigu Erresuma Batuan. Ez da egon horrelako arrakastarik oraindik. Desgaitasuna duten pertsonekin egindako filme arrakastatxurik ez dut ikusi, ez dakit gai izango garen Campeones bezalako zerbait egiteko. Az genezake, uste dut dena alda genezakela hemendik, ez da? Jarriko dugu bera gangster gisa eta uste dut gauzak aldatu ahalko ditugula. Orain galderak egingo ditugu. Just in case it's going to be asked in Spanish or Basque. Galderak euskeraz ala gazteleraz egingo dira. Hor ikusten dut. Bai, nik gazteleraz egingo dut. Galdera, bai. Mila esker, hemen egoteagatik. Ni laguntza arlotik nator, administraziotik, guk diru laguntzak ematen dugu, dirua ematen dugu, antzerki lanak ekoizteko, eta ikusentzunezkoak laguntzeko. Zuen ikuspuntutik, eta interesatzen zait, eta horregaitik nago gaur hemen, zuen ikuspuntutik nola erraz dezakegu. Benetan, diru laguntza hori aurrera eramatea. Hau da, nik badauzkat baldintza batzuk, zuk obra bat aurkezten duzu, eta nik ikusten ditut hor dauden baldintza edo puntuak. Askotan, hau da, zer da garrantzitsuena, nahi dugu, disgaitasuna daukaten pertsonak izatea. Hori garrantzitsua da, horrek puntu gehiago ematen du, diru laguntza jasotzeko orduan, hala garrantzitsuagoa da desgaitasuna jorratzea. Uste dut biak egin daitezkeela, ezta? Baina hor, baremo bat egite aldera, zer da garrantzitsuago? Desgaitasuna duten pertsonak egotea hor, hala gaia jorratzea. Mila esker. Okay, so I'm just going to summarize. Bai, ingelesez laburtuko dut, Mila esker, galderagatik. Question is, what's more important? Eta galdera errepikatzen du aurkezleak, baina interpretatu da. About disability, like having the disabled story being told. I think it's a bit of both. Uste dut biak direla garrantzitsuak, baina ikusi behar dugu ze errepresentazio mota eduki duzun, eta zein den abiapuntua baita. Adibidez, historia gehiago edukitzeko edo narrazio gehiago egoteko desgaitasunari buruz, behar da pertsona gehiago ikustea desgaitasuna dutenak pantailan ikustea, ezta? Orduan ikusi behar da egoera zein den. Uste dut egoeraren baitan dagoela eta historikoki errepresentazioa nola izan den, ezta? Ikusi behar da abiapuntua zein den, behar bada datuak bilatu behar dira, badakit nahiko aspergarria dela, baina hori behar da. Hau da, ikusi behar da baita, noski zenbat diru ematen den, zertarako, nola zuritu hori, ezta? Bai, nik uste dut
herrialde bakoitzak badauzkala, ez? Ezaugarri berezi batzuk, kultura ezaugarri batzuk, ez? Adibidez, handi zirkus Iranen desgaitasuna zuen pertsona bat, orain dela 14 urte, 2010, bueno, noski, baina orain ez da horrela gertatzen, ez? Pertsona hori ez da desgaitua, eta uste dut orain lukela paper hori hartuko, ez da? Orduan, uste dut horre ere aldaketak daudela. Orduan, nahi duguna da, bueno, benetako pertsonak ikustea, ez da? Eta horretan zentratzen gara, uste dut gauzak aldatu egin direla. Hau da, guk badaukagu talde bat, aholkularitza talde bat, British Film Institutean, eta orduan hor bai badauzkagu araudu batzuk, eta hor ikusten dugu gure helburua zein den, eta guk nahi duguna da, eta guk badaukagu hor gauza bat, eta nahi duguna da saihestu desgaitasuna ez duen pertsona, ez dugu ikusi nahi desgaitasuna duten pertsonen rolak egitea, ez da? Noski, hau da, azken finean oso lagungarria da jendeak benetazko errepresentazioak ikustea, ez da? Bueno, ez dakit, uste dut industriarako hor lerro bat jarri behar dugula, ez da, erradikala da, baina nire ustez, bueno, gizartean oraindik bide luzea daukagula desgaitasuna duten pertsonak onartzea paper horietan, ez da, eta gaina pertsona horiek talentudunak dira, eta oso zaila da orain, ez, ikustea desgaitasuna duten pertsonak industrian, eta famatuak direnak, asko geratzen zaigu oraindik egiteko, ez, Oskarretan eta bar, 320 pertsona izendatu dituzte desgaitasuna zuten pertsonaietarako, ez da, baina pertsona horiek ez ziren desgaituak, noski, badago filme bat, orain Erresuma Batuan, eta bai, badago orain filme bat, depresio klinikoari buruz, hor badago zuzendari bat, hori jorratu duena, baina ez du bere burua identifikatzen, eta gero badaukagu Millie Bobby Brown, Netflixen agertzen da, eta, bueno, berak ere arazoak zituen, entzumen arazoak zituen, eta orduan, bueno, batzuetan kontua da pertsonak beraien desgaitasunerekin konektatzea, ez da? Bai, baina Sharon Stonek ere zerbait esan zuen, ez da? Eta gaixotasunen ostean inork ez zuela deitu, eta bar. Hau da, ikono batek esan zuen, hau da, berak zailtasunak baditu, hau da, Sharon Stonek arazo hori badauka, orduan zeukera dauka desgaitua den pertsona batek, edo desgaitasuna duen pertsona batek, eta zerbait praktikoa. Hau da, gauza asko heldu dira, beraz, bueno, joan errezenera, ez da? Noski, bereziki, berritasun bat badago, edo ikuspegi berri bat, noski hau praktikotasunetik, badaude gauza asko ja eginda daudenak eta oso azkar aplikatu daitezkenak. Gorgeous. Thank you so much for that. Mila esker galderagatik, beste galderaren bat, hor atzean badirudi norbaitek galdera bat egin nahi duela. Good morning. I thank the three of you for... Bai, galdera bat, eta, bueno, mila esker, hirugoi, ideia guztiengatik, eta gustatuko litzaidake zerbait galdetzea. Ni ez nator industriatik, orduan zuen esperientzian, zuen karreran, zenbat aldiz, rodaje batean, sineten zuek abia puntu. Hau da, adibidez, gidoilariak edo beste batzuek zuen esperientzian norbait etorri zaizue iradokizunak egiteko, hau da, jakin nahi dut, ia horrek funtzionatzen duen, hau da, norbait zuen gana etortzea, ala zuek zarete beti abia puntua, zuek zarete azken finean energia guztia jartzen duzuenak. Mila esker. Bai.
Bueno, orduan, zuek zoazte esekutiboen gana, alderantziz da, hola, jendea zuen gana dator, esaten dizuete, desgaitasunari buruz zerbait egingo dugu, uste dut bi gauzak direla. Adibidez, filme bat, bueno, ez dakit, behar bada sinikoa naiz, baina batzuetan, bueno, Boris Johnsonen gobernuarekin arazoak izan ditugu, eta hor, enpresa batzuk arazoak zituzten, privatizatu egingo zituztelako. Eta, bueno, BBC-ri buruz ari naiz, eta arazoa zeukaten, beraz, gugana etorri ziren, eta esan ziguten, filme hauek, egin nahi zituztela, ikusi duzue, beraz, hor badago, adibide bat, batzuetan politika aldaketak garrantzitsuak dira eta finantzazioa lortzen dugu gure lanerako, baina beste batzuetan ez. Beste batzuetan gu gara abiapuntu, guk daukagu ideia bat, guk daukagu hor hasitxo bat, eta guk eramaten dugu hori ekoiztetxe batera edo guk bilatzen dugu dirua. Eta orduan beraiek bai eskoa, ala ez eskoa emango digute. Batzuetan oso zaila da, beraiekin desgaitasunari buruz hitz egitea, ez dutelako ulertzen, ez dute ulertzen desgaitasunaren politika, ez da, orduan, ideia hori helarazi behar diegu, baina hobetzen ari dira, esan beharra dago, asko hobetu dira, eta hor badago jende asko orain gainera bere burua ere desgaitasunarekin identifikatzen duena, ez da, eta bueno, sare sozialak ere garrantzitsuak dira, desgaitasuna duten pertsonak biltzeko, beraien desgaitasunei buruz hitz egiteko, eta modu berrian gaiari buruz hitz egiteko. Beraz, beraien burua identifikatzen dute desgaitasunarekin, eta orduan hor, claro, askotan ez dakigu askorik, ez da, hor bazegoen eredu bat, eta ikasi beharra dago baita desgaitasunari buruz, eta horregaitik errepresentazioa garrantzitsua da, noski, nola ez? Bai. Eta EBF-aren ikuspuntutik hitz egin da, finantzazioa ematen duenez guk badauzkagu helburu batzuk, ez da? Hau da, guk zuritu egin behar dugu dena, ze historia diruz laguntzen ditugun, ze pertsonaia, eta orduan, badauzkagu adibidez, irizpide batzuk emakumeentzat, arrasarentzat, desgaitasunarentzat, eta zer finantzatzen dugu, badauzkagu helburu batzuk, eta errezagoa da labur metraiak finantzatzea, ez da, azken finean hor ere astapenetan dauden pertsonak dira, eta bai, badirudi jende gazteak estigma gutxiago sentitzen duela, hau da, identifikazio bat dago, beraz, ari gara lortzen gure helburuak, baina gero ezaugarriei buruz uste dut gauza asko daukagula oraindik egiteke, hau da, lagundu behar diegu idazleei, zuzendariei, hau da, azken finean aukerak emateko, ez da? Baina lana egiteke dago, baina uste dut momentua ona dela industria honetan egoteko, desgaitasuna duten pertsonentzat momentu ona da, bai, hori belaunaldi kontu bada. Ez dakit, orain, bueno, zuzendari bat, adibidez, nahiko zaharra dena, baina ez da identifikatzen. Adibidez, egin genuen programa bat, 16-tik 20 urtera bitarteko zuzendariei zuzendua, eta zuzendari askok bere burua desgaitasuna duten pertsonatzat dute. Eta hori lehen etzen gertatzen, orain dela 5 urte etzen gertatzen, eta uste dut hor aldaketa izugarria egon dela. Bai, badirudi beste norbaitek ere parte hartu nahi duela, mikroa helaraziko dizugu. Kaixo, mila esker, hemen egoteagatik, eta zuen lana gurekin partekatzeagatik. Ni aniztasun aholkularia naiz, baina batzuetan aholkularitza egiten dut baita hemen araudiari buruz. Beraz, guretzat, BFako araudia beti izan da jarraitzeko bidea, ez da? Inspirazio bat izan da guretzat. Interesgarria esango litzateke jakitea zuen iritzia. Ez dakit, zuek zerbait botatzen duzue faltan hor, zuen araudian, ez dakit, zuen ikusputua jakin nahiko nuke.
noski guk zuek egiten duzuena hemen nahi dugu, instituzioen edo erakundeen aldetik, baina ez dakit, behar bada zuen lanean zerbaitek ez du funtzionatzen, orduan ondo legoke jakitea zer den guk hori kontuan izate aldera, bai. Bueno. From a funding perspective from the BFI, Justin? Well, I mean, I think it's been Bai. Azken finean kontua da, desgaitasuna zuten zuzendariak etorri zirela BFA-ra, esanez aholkularitza talde bat nahi zutela. Hau da, desgaitasuna zuten pertsonekin. Eta badago esaldi bat, eta da ezer guri buruz gu gabe, ezta? Eta hori izan zen printzipio bat, ezta? Talde aholkulariaren abiapuntua hori izan zen, ezta? Pertsona horiek hor egotea, ezta? Andrew Miller etorri zen, artearen mundutik, eta batzuetan, bai, ikasi behar dugu, ezta? Kultura arlotik ikasi behar dugu, badauzkagu baita, artista asko, desgaitasuna dutenak, eta badatozela beraien mugimendutik, ezta? Eta horre badago araudi bat, ezta? Desgaitasuna duten pertsonen eskubideak bultzatzen dituen araudia, eta bar, adibidez punk mugimendua ere bildu zitzaigun, hau da, azken finean zen establishmenta hausitan jartzea, ezta? Orduan uste dut azken finean berandu heldu garela, ezta? Industria honetan, guretzat zaila izaten dela perspektiba desberdinak eta hots desberdinak onartzea, baina gertatu da, beste iturri batzuetatik edan dugu, baina beste erakunde batzuetan ere gertatzen da, adibidez BAFTAn, orain badaude zuzendari asko, desgaitasuna dutenak, adibidez norbait agertu zen BAFTA sarietan gurpilduna aulkian, eta bar, filmean gainera agertzen da, beraz aldaketa asko egon dira, eta bai, Goya sarian ere uste dut zerbait aldatu dela. Beraz, oso garrantzitsua da muinera joatea, hau da, jendeak dirua izatea eta diru laguntzak edukitzea desgaitasuna duten pertsonen ahotsak entzuteko. Eta institutotik hitz eginez, hau da, nik daukat BFA-ren pisua nire gain noski esan ditugu, aniztasun helburuak daude, bueno, hor badaude irizpide batzuk, eta gure eskaera guztietan, berdin da filmeak diren, edo zinemaldiak, edo, hau da, guk dirua eman behar badizuegu, zuek aniztasun irizpideak bete behar dituzu, sartu dugu arau berri bat, irizgarritasunari dagokiona, orduan hor badago berrikuntza bat, ezta? Beraz, bai, aldaketak badatoz, guk ez dugu beti asmatzen, gauza hauek mugitzen dira, aldaketak izaten ditugu, eta hori egin dugu, irizgarritasuna sartu, aniztasun irizpideetan, badaukagu baita talde aholkulari hori, panel desberdinekin, eta azken finean guk banatzen ditugun filmeak, adibidez, desgaitasuna daukaten filmeetan, filme horietan ikusten dugu benetan irudikatzen den desgaitasun ala ez. Ikusten dugu pixkat nola erretratatzen den desgaitasuna, ia problematikoa den, ia autentikoa den, eta bar, ez da, orduan badago panel bat hori erabakitzen duena, eta noski, panel hori hor dago, baina nahi duguna da, nahi duguna da, azken finean, jende guzti hori beharrez izatea, ezta? Hau da, eta desgaitasuna duten pertsona horien errepresentazioa zerbait arrunta izatea, baina momentuz ez gara horretara heldu, eta beraz, bidean gaudenean zer egiten dugu, arazo horri aurre egiten saiatzen gara, ezta? Eta orain, heltzen zaizkigun gidoietan eta bar, eta ikusten badugu desgaitasuna duten pertsonak badaudela, hor desgaitasuna duten pertsonek irakurtzen dituzte gidoi eta historio horiek, eta gero feedbacka ematen dute. Eta esaten digute, ona den, ala txarra den. Eta errepresentazioa, gero eta hobea da, beraz, uste dut, posgarria dela. Beraz, guk hori egiten dugu. Hor badago erronka bat, ohartu gara,
Eta noski, ez da perfektua, baina zerbait bada eta ekarpena egiten dio, espero dut, kapasitismoa murrizteari, ezta? Bai, eta garrantzitsua da baita ikustea, aurrera egiten ari garela, noski, hemen aldaketa kulturalei buruz ari gara, eta hau ez da egon batetik bestera gertatzen. Zu denbora luzez, zaude industrian, eta zuk hainbeste aldaketa ikusi dituzu, ezta? Beraz, aldaketak egon badaude, astiro doaz, baina adibidez, diru laguntzak, hori azken finean gutxienekoa da. Eta kontua da, zer da, horretatik haratago joatea, ezta? Gauza asko egin daitezke, ez da soilik dirua lortzea, ezta? Azken finea da, irisgarritasuna eta inklusia txertatzea lanean. Bueno, bi esku ikusten ditut hortik. Kaixo, eta mila esker, zuen ekarpenengatik, hitz egin dugu ekoizpenari buruz, eta inposaketa batzuei eta setetan, baina industria zabalagoan, hau da, nola egin industria irisgarriago, zinemaldiak nola egin irisgarriago, banaketa enpresak nola egin irisgarriago, edo baita networking deitzen diren hoiek ere, nola egin hoiek irisgarriago, ez da? Azken finean, networking hoietan jendeak konexioak egiten ditu, eta beraz, azken finean, paisaia guzti hori nola egin dezakegu irisgarriago, bai, galdera mamitsua da, bai, hala da, bai, gaur goizean, gonbidatu naute, networking gozari batera, eta, barazoak izan ditut, ezin nuelako entzun, ez da? Orduan, aldaketak ari dira gertatzen, baina motel doaz noski, ez? Baina bai, behar ditugu gauza horiek baita, ez da? Industriako ekitaldietan eta ez da? Jendeak uste du mugikortasuna edo ikusmen arazoak eta gorreria direla, behar bada, desgaitasun orokorrenak, ezta? Baina badaude beste arazo batzuk, ezta? Behar bada gorrak ez diren pertsonak, baina arazoak ditugunak entzuteko. Beraz, guk espazio bereziak behar ditugu, ezta? Eta horrelako gauzak kontuan hartu behar dira, noski? Pertsonek ez dute horretan pentsatzen. Bai, nik erantziko nuke, ulertu behar dugu zergaitik den zaila guretzat industrian egotea. Askotan galdetu behar dugu irisgarritasunari buruz. Baina jendeak askotan galdetzen dit zer jaten dudan, zer ez duten, baina jendeak ez dit galdetzen irisgarritasunari buruz. Oso ondo dago ez da, janaria eman nahi badiate ederto, baina alergiai buruz eta galdetzen didate, baina ez irisgarritasunari buruz, ez da. Beraz, uste dut gauzak hor txertatu behar direla, eta hau da. Orduan, azken finean, irisgarritasuna funtsezkoa da, ez? Horrelako ekitaldietan, eta bar. Hau da, jendeari galdetu egin behar zaio irisgarritasunari buruz, eta badaude modu errazak, ez dakigu jendeak zer beharko duen, ez da? Beraz, onena da galdetzea. Bai. Bueno, badaude baliabide zoragarriak, Forward Dog deitzen den erakunde bat badago, eta irisgarritasunari buruzko txosten bat egin dute, zinemaldietan, eta bar, badaude beste lan batzuk, badaude gomendio batzuk, hau da zer egin, adibidez festival bat antolatzen baduzu, badaude baita sinema jaialdi batzuk, irisgarriak direnak, ikas dezakegu beste batzuen gandik, eta gero, irakaskuntzak partekatu ditzakegu. Beraz, badaude baliabideak, audiodeskripzioak, azpitituluak, hau da, gauza asko daude, adibidez gorrentzat, eta
ekoizpenetan, bueno, dirua gorde behar da baita gauza horietarako, eta banaketa enpresek ere sortu behar dituzte horrelako kontuak, ezta? Eta badago beste zerbait, esan nahi dudana, networking deitzen zaion horri buruz, BFA-an badaukagu BFA fan deitzen den zerbait, eta dira audientzia sareak, eta da nola antolatu ekitaldi irisgarriak, ezta? Adibidez laguntzaile diren animaliak, edo interpreteak, zein hizkuntzako interpreteak nola lortu, edo azpitituluak, hau da, hor badaude irisgarritasun irizpide batzuk, dantzan jar daitezkenak, edo garraioa adibidez, pertsona batzuentzat oso zaila delako lekuetara heltzea, ez da? Eta kontua da, ekitaldi horietan parte hartu ahal izatea. Eta bestela jarri harremanetan nirekin eta dokumentu horiek bidali halko dizkizuet. Uste dut beste galdera baterako denbora dugula eta gero bukatu beharko dugu. Bai, mila esker, oso interesgarria zuen hitzak entzutea. Ni argazki zuzendaria naiz, 10 urtez erresuma batuan egon naiz, eta desgaitasunari buruz hitz egiten dugunean, ekoizpenaren ikuspuntutik hitz egiten dugu, ez da, diru kontuak hartzen ditugu kontuan, baina desgaitasuna duten pertsonekin lan egin nuenean, bueno, departamentu batzuetan erresa zen, pertsona batzuk edukitzea, baina beste departamentu batzuetan zaila zen, ez? Adibidez, kamera gisa edo argi teknikariak eta hor nola lagundu dezakegu guk? Zail batzuetan zailagoa da, desgaitasuna duten pertsonak hartzea, ez da? Ze batzuetan errodatzen ari garenean, askar ibili behar gara, denbora oso gutxi daukagu, eta nola abian jarri irizpide batzuk baita desgaitasuna duten pertsonak, ez da? Taldeetan, ekipoetan, eta zail buruok guk nola egin dezakegu ikasteko. Hau da, beste baliabide batzuk, eta suposatzen dut egongo dela, berbada zuek ez dituzue ezagutuko, ez da, noski, talde lana da, orduan badago hor, zerbait, guk egin dezakegu zerbait, zail buru garen aldetik, adibidez, alderdi teknikoan, nola egin dezakegu? Bai, bueno, zer egin dezakete, adibidez, teknikariek eta kontua da, desgaitasuna duten pertsonak ere, jartzea alderdi teknikoetan. Zuk asteekin egiten duzu lan, beraz, bai, bueno, azken finean arriskuak hartzea da, ez da? Jendeak azkenean jauzi hori egin behar du, ez da? Eta jendeak arrisku hartu behar du, hartuko dugu pertsona hau, eta listo, behar bada ez du esperientzia askorik izango, baina arrisku hartzea da, eta bai, gorren kasuan guk bageneukan, zuzendari laguntzaile bat gorra zena, eta bai, eta ez zeukan esperientzia handirik, eta egia da zaila zela, gure aldetik lana ari ematea, ez da? Baina noski hor zeuden laguntzaile batzuk, eta laguntzaile guztiak ziren edo gorrak, eta azken finean lana oso ona izan zen, eta denbora aurreztu zuten, Ze azken finean uste dut aktore zerrenda gorrez osatua zegoela, eta zuzendaria gorra zen, eta ia talde guztia gorra zen, diseinatzaileak eta teknikari guztiak, eta jende asko zetorretan taldean gorra zen. Beraz, azken finean arrisku hartzea da, ez da besterik, eta da aukera ematea pertsona horiei. Ze azken finean, bai, guri ere eman izan digute aukera hori, ez da? Eta hori modu positiboan ikusi behar da, ez da? Eta ez modu negatiboan, uste dut, jendeari aukerak eman behar zaizkiola. Eta produzio konkretu horretan denbora aurreztu genuen, Ze azken komunikazio kontuak zirela, eta bai, ez dakit zerbait erantzin nahi duzun, bai, arrisku hartu, hau da, baina ez desgaitasuna duten pertsonak arrisku gisa hartu. Batzuetan arrisku hitza aipatzen da, esaten dute, arriskutsua da, ze jendeari behar bada ez zaio interesatzen historia hori, baina desgaitasuna duten pertsonak hor daude. Baina gu ez gara
gutxiengo bat, gu baztertua gauden talde handia gara. Beraz, nire ustez talentu asko dagoela, ez? Askotan esaten dute, ez dugu inor aurkitzen, ez dago talenturik, saiatu gara, egin ditugu audizioak, eta gero badirudi hori pertsonengana heltzea zaila dela, ez da? Baina ez da zaila, behar bada zuk ez dakizu nola helarazi mezua, ez zuek, baina behar bada industriak ez daki. Beraz, bai, behar bada, beste lan egiteko beste modu bat asmatu behar da, hau da konexio onak dituen jendearekin hitz egin behar da, ez dakit, adibidez, gorren komunitatea, edo horrela. Eta baita hor, aliatu izan behar gara, ez da? Desgaitasuna duten pertsona asko dago, eta egia da, pertsona batzuk mugitu daitezke askar errodajean, eta azken finean gai hoiekin lan egin behar da, ez da? Ulertu behar da, aurreritzeak alde batera utzi behar ditugu. Eta azken finean, errezagoa da, ez da? Eta irisgarriagoa da baita lantaldea sortzea, ez da? Uste dut aukera gabezia izugarria dagoela, ez talentu gabezia. Noski. Bai, komunitate asko daude, beraz, jarri kontaktuan komunitateekin eta bilatu. Nire ustez hori da, egin behar dena. Eta bukatu dugu, 12:59, jendea irrifartsu, denbora luzez aritu gara, desgaitasunari buruz hitz egiten, mundu guztia irribartsu, oso aberasgarria izan da, hemen zuek entzutea eta zuekin hitz egitea, mila esker Donostiako zinemaldiari, mila esker teknikariei, mila esker guztioi. Oso berezia da hemen egotea eta gai hau jorratzea. Mila esker hemen egoteagatik eta mila esker zuoi gaurko gonbidatuei zoragarria izan da, zuek hemen egotea eta zuen jakinduria entzutea. Mila esker eta joan aurretik pentsatu, zer jar dezakezue zuek abian zuen lan esparruan, industrian eta barra, zer egin dezakezue aldaketa bat sortzeko. Mila esker eta honekin bukatu dugu.